Le Basconduceur eta Kinio Peñaren itzulera biagaratxean miarritzen, elkartasun kantaldi handian Baionako ospitaleko hematologia zerbitzua laguntzeko. Rap musika ere gaurko emanaldian, RTS eta taldearekin, asteburuan kontzertua eskainiko du, Realak eta Madrilgo Atletikok jokatuko duten partidaren atsedenaldian. Eta Baionako 6 gazte Atenasen ondoko egunetan, nazioarteko gazte olimpiar jokoetan parte hartzeko xedea 10 proba gainditzea. Arratsaldeon azkainetik ikusten duzuen beti eskuin eta ezker ibiltzen garela hemen, erreportaiak aktualitatea aipatzeko, ongi etorri deneri. Zuzi olimpikoa Euskal Herrian izan genuen astelenean, eta Atenasen egingo diren nazioarteko gazteen joku olimpikoatera joango dira asteburu honetan, Baionako Genekazan lizeoko 6 ikasle. Qui vont représenter leur lycée, la ville de Bayonne et aussi le Pays Basque. 6 gazte hauek beren lizeoa Baiona eta Ipar Euskal Herria ordezkatuko dute, eta oso harro sentiarazten gaituen Baionako ikurrina eman diegu bertan astindu dezaten. Ce drapeau dont nous sommes particulièrement fiers. Azaroan hasi ziren prestatzen astero 3-4 orduko entrenamenduekin. Ils ont 10 épreuves à faire. 10 proba egingo dituzte, kirolak tartean, baina baita proba intelektualak Mais aussi des épreuves intellectuelles. Ikasleak bizitzea diren abenturaren aintzinean gustora eta eskertuta, Vraiment énormément de chance et baita beste herrialde eta kulturak deskubretzeko aukera izango dutelako, eta nola ez, C'est surtout une grande fierté. harrotasuna beren ikastetxe eta hiria maiatzaren 26tik ekainaren 2 ordezkatzeko izango duten aukera eta arduragatik. Bakarrik hasi nintzen japatzen ta zer, gure gainean mak ta bizio bazen ta zer. Zizpa gaztetxeko eszenatokitik Anoetako futbol zelaira. Erretez eta kolektiboa Erreala eta Atletico de Madrid taldeen arteko futbol partiduaren atsedenean arituko da larun bat honetan, txapelketa bat irabazi ondotik. Baionan sortutako taldea arrakasta handia biltzen ari da, batez ere kaleratu berri duen Konkista izeneko diskoari esker. Baina idazle, besteak dira txistulari edo ikasle. Konkistatu Euskara japa. Bai, azken finan konkista da lujantzuetara joatea, eta gaur egun japa aski gutitua da ez, gure kulturan, euskal kulturan, beraz bazen nahi hori bai. Nahi genuen erakutsi Euskal Herrian japa bazela, eta gure konkista nahi genuen egin, beraz Euskal Herri osoa pixka bat deskrubitu. Disko honekin ahalik eta urrunena joan nahi dutela azaldu dute LM artistak. Gaineratu duen burua dela publikoak maitatzea Euskal Herrian gainditzein kanpoan ere zabaltzeko. Que ça plaise et qu'on puisse le porter au maximum un peu partout au Pays Basque et ailleurs si possible aussi. Petri Opeas, Frelasiat eta TLM artistek osatzen duten kolektiboaren lanean, rap, drill eta boom bap estiloko kantuen bidez gai anitzak jorratzen dituzte. Gai harinak eta beste batzuk sozialagoak ere, engaiatuagoak, eta hastapenetik ez dugu gure burua mugiztu eta batzutan ere bai dira mezu politikoak bai. Orokorrean gure mezua da erakustea Euskal Herrian bat dela japa, eta egiazko japa, influentza batzuekin. Gu handitu gira adibidez frantses japarekin eta euskal musikarekin, eta nahasketa bat nahi genuen egin. Raplari hauek rapari merezi duen tokia eskaini eta iparraldean ere zabaldu nahi dute. Ari da, pixkanaka, zaitasunak ditu oraindik, baina ikusten dugularik zein daga duen Frantzian, Espainian ere ari da, eta ustez egun batean iritsiko da Euskal Herrirat, noiz ez dakit, baina iritsiko da, eta espero konkista horrek lagunduko duela ez. Enetzat leku txiki bat badu japak, badira batzuk egoaldean, iparaldean ere bai, badira japero batzuk, adibidez odeia ipatu dugu, baina badira gazte batzuk ere bai, gu bezala, badugu piso eta OPH ere ondoan direnak, eta oraindik lekua txikia da, baina ne ustez pixkanaka leku handi batukaren dugu egun batez. Contrairement à la situation
Frantziako egoerari alderatuta iparraldean rapak atzerapen gehiago duela uste du. Hori dela eta zabaltzeko tartea duela dio eta kolektiboaren asmoa ahalik eta garbien lan egitea dela azpimarratu du. Semi-professionnel, puisque c'est l'ambition qu'on se donne, et de faire les choses le plus proprement possible. Halaber, euskara rapa doinuen bidez sustatzea ere dute xede. Gaur egun entzuten dugularik ere frantses gazte horiek eta gure gazteek ere nola entzuten duten rapa, eta frantses rapa edo Espainiakoa edo Estatu Batuetakoa, zergaitik ez euskaraz, beraz bada, ene ustez ere nahi hori, ez? Euskara, gure gazteak euskalduntzea japaren bitartez. Egun gutxi falta dira raplari hauek Anoeta konkistatzeko. Ikusentzuleok RTZ kolektiboaren konkista kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. RTZ begiratzen, euskal rapa dugula konkistatzen. RTZ begistatzen, haino artetik izarpatu sekatzen. RTZ-ari bilatzen, gure kultura ari dela iluntzen. RTZ aintzinatzen, hartu den beranta ari da tupitzen.